Gaur Confebaskekin egin dugu bilera, dakizuenez erronda bat egiten ari gara, herri honetako eragile, sozial, ekonomiko, enpresarialekin. Astelehenean hasi genuen erronda hau ELA sindikatuarekin, gaur Confebaskekin bildu gara eta datozen egunetan jarraituko dugu. Baita ere, hainbat industrialekin eta euskal mundu ekonomikoan zeresana izan dezakeen jende askorekin egongo gara. Dakizuenez, erronda honen helburua da jasotzea ikuspegiak. Ikuspegi desberdinak. Uste dugu ziklo ekonomiko berri baten hasieran gaudela, gauzak asko aldatzen ari direla, gauzak asko mugitzen ari direla, erabakiak hartuko ditugula, erabaki importanteak hartuko ditugula, eta horretarako egoera ondo neurtu da, eta batez ere saiatu behar gara eztabaida desberdinak egiten modu koherente batean. Eztabaida asko daude, gai sozial ekonomikoekin zerikusia dauzkatena momentu honetan bai gainean, fiskalitatearena, gutxieneko lanbiarteko soldatarena, politika industrialarena, eta bar, eta uste dugu behar dugula ikuspegi orokor bat. Hori da hain zuzen ere erronda honen helburua, eta bukatzen denean, erronda bukatzen dugunean, saiatuko gara jaso dugun hori guztia parlamentura ere eramaten. Confebaskekin bilera ondo joan da, ikuspegi ezberdina dauzkagu gauza askotan, eta diferentziak handiak dira EH Bildu eta Confebasken artean gauza askotan. Hori jakina da, baina guk askotan esan dugunez, gure betebeharra da guztiekin hitz egitea eta ezagutzea bakoitzak nola bizi duen egoera eta nola ikusten dituen gauzak. Gauza askotaz hitz egin dugu, agendan dauden gai askotaz, egoera ekonomikoaren inguruko diagnostikoa ere partekatu dugu, eta besteak beste baita ere lanbiarteko gutxieneko soldataren inguruan hitz egin dugu, hain zuzen aste honetan hizketa gai izango dena. Guk askotan esan izan dugu, gure ustez Eusko Jaurlaritzak bete beharko luke gai honetan mediazio lan bat, eta uste dugu ez dela lan hori egiten ari. Badago eskaintza bat sindikatuen partetik, eta kasu honetan gainera euskal sindikatu guztiek bat egin dute, gutxieneko lanbide arteko soldata bat, euskal lanbide arteko soldata bat negoziatzeko deia eginez patronalari, eta kasu honetan patronalak ez du nahi eseri eta negoziatu. Gure ustez importantea da, lanbide arteko gutxieneko soldataren gai hau, eta planteatu dioguna da Confebasken zuzen ere negoziatzeko prestutasuna adierazi behar duela. Noski beste gai askorekin batera hitz egin behar da gai hontaz, eta adierazi diogu gure predisposizioa badela harreman laboralekin zerikusia daukaten gai desberdinak parlamentura eramateko eta behar den gauza guztietaz hitz egiteko.